Felix, kanpon itezun notzakin, ze goxo gaude hemen, xutondoan. Eta zelan ukitzen digun bihotza sua dagoenean, bai. Hori honen referentzia galdu dugu, baina zerbait mugitzen digu barruan. Familia sentitzen da, ezta? Bai, eta negu giroa eta gabonetarako zera, hau klabea da, bai. Kristauek Gabonetan, Jesusen jaiotza ospatzen dute Gabonetan, ezta? Baina horren aurretikan, zer ospatzen zen? Gabonak bazeduen, existitzen ziren? Bai, hala da, eta gu horren ondorio gara, ez? Baina Jesusen jaiotza horretan ipini zutenean, 20. mendean ere, bazen Jesus argia delako horrekin, ez badago zaldi bat, eta horren arabera ipini zuten zeran, hor argitasun hasten zelako, ziklo baten hasiera berria zegoelako. Eta hori da, jatorrian dagoena, ez? Bereneko puntura iristen da eguzkia, eta berriro hasten da indarra hartzen. Eta hor, erritual guztiak egiten dira, karo gure aldera epintzeko eguzkia eta bere funtzionamendua. Errito guztiak, ze errito ziren, nola ospatzen zuten hori? Bitu ze adibidez menuetan, ez? Menuei begira, zuzukaldaritzan eta zabiltzala. Purutasunean iristeko egun horretara jendea prestatu egiten zen, eta goten zen 40 egunez edo gehiagoz, vigilia moduko bat egiten, baraualdi moduko bat egiten. Eta sartzen ziren purutasun handienean, horra, sakrifizio puntu batekin sexu harremanik ere zizuten esan, baina adibidez, duela egun urteko lehenengo inkesta etnografikoetan daukagun referentzia urrunena, hor, egin ziren herri guztietan behin ere ez da okela aipatzen. Horregatik gure Gabonetako menuetan beti daude arrainak, barraskilloak, eta angulak, eta biziguak, eta lako gauzak, baina okelik ez dago, hori modernoa da. Eta okela, aragia sartu zenean izazen, kapoiena izazen. Hori menuari dagokioenez, baina lehen ere kontatu diazu, ez? Enborrak ere zerikusia zuela. Bai, zu berria elikatzen duelako. Eta horrek, babes berezia ematen zion etxeari. Nik guztet momentua iritsi dala, ja oparia emateko. Bai ba. Aurkitu dudan, enborrik politxena esan dezun bezala. Zer iruditzen? Oso Gabonetako, bai. Honek balioko luke? Garai hartakoa dira asko handiagoa ziren, eta idiekin eta kartzen ziren, eta oso pisutsuak, aste oso batean egote zirelako zutan. Baina bai, itzurak egiteko, eta oso, nik benetan eskertzen dizut oso simbolikoa delako. Ez da bakarri tamaina, tamainak ez du garrantzirik, ez esaten den moduan. Baina bai simbolaz, eta gero errautzoiek erabiltzen ziren, animaliei emateko eta bere gainetik pasatzen ziren, soloetara botatzeko, eta berez ere etxea geratzen zen babestuta ja. Eta zu berria genuen, beste urte bateko oparotasuna. Bueno, hau badakizu nola amaitu behar dugun, ez da? Kanta batekin, kanta berezi batekin, zu badakizu kantatzen Gabon kantaren bat? Bai, ez dakit kantatzen, baina... Horra, adibidez. Ator mutiletxera, gaztainak simela jatera,